Aupi. Aupi. Berriz ere aurten Durangoko azokan gaude. Bai, hemen. Bueno, aurten Lander ez dugu gurekin batera, baina bere ordez joan edugu. Así que, espero dugu aurtengo blogean jende gehiago izatea, jende berri ezagutza, así que etor zaitezte gurekin eta guazen hau esperimentatzera. Come on! Joane pospozik dago Olatz Salvadorren zer erosi duzu, Joane? Zara zazaia disko. Zara nien esaten Olatz Salvador. Zara zazaia, sinatu dit. Hostia, a ver, sinadura. Ai, Joanari bihotz, eskemona. Urduri nago, Eskalat maite bindu naiz. Bueno, gure lehengo elkarrizketa. Hemen gurekin batera dukagu Gorroto. Bai. Eta? Bingen, bera naia. Ojo! Eta bueno, esan duzu ederamatxezula, gutxi gora bera, ordu bat hemen. Bai. Zeran izaten ari da, aurtengo esperientzia Durangoko azokan. Inoiz baino jende gehiago, eta inoiz baino musika eta lan gehiago, orduan. Nire gaitxik ondo, zen hontara nator. Bai, ikertzen da askoz jende gehiago dagoela, eta musikan papostuak eta aurreko urteetan baina zu gehiago bai. Postu txiki gehiago eta artista indi gehiago etortzeko aukera gondira. Eta ez dakit, gaur izan da zuen lehenengo eguna edo gonzari aurretik beste egun baten? Aurten bai. Aurten zuen lehenengo eguna. Hori da. Eta zeo zer egiteko irrika duzuen, plan, kontzerturen bat edo norbait ezagutu nahi duzue? Etorri da familizakin eta orduan segurante goiz buelta biharko da. Baina bestela niri guztoko jaten geratzea Nakarren kontzertura. Zer dutan da? Guztot, iruterdi, olako zerbait, lauterdi, Apuntamos. Eta ez da Nakar, gero, itakanik ez dutela entzuten, baina bueno, tok bebai, osea, talde pilua. Eta token kamiseta bai erosi dut, porque naturalmente... Tok, muy top. Bai, ungila. Eta horan, erosi duzue zeo zer aurtengo azokan, diskaren bat edo libururen bat? Undiok ez, gure aita bai dela Kriston Friki historia eta lan, orduan bai bere liburuekin. Tokekoa eta gero igual miruan kamiseta gai eroztu. Vale. Ez que oso politzak gai, tío. Bai, egia esan da bai. Bueno, gora indik, falta zaigu gauza gehiago ikusteko, bai, bueno, eskerrik asko elkarrizketa honetan parte. Zuei, ondo pasa. Bueno, plano berezi honekin komentatu nahi dugu Josu eta Joane ari direla pues, Akaleiaren diska erosten. Ojo! Egonda... Momento besito. Musotxu bat. Josu soltando pasta, Soltando pasta de Maqueto Irratia. Josu Sugar Daddy. Zelainoan da, Joan? Ondo. Dana oso ondo. Erakutziko dizue, baina bueno, begira. Ez dakit zer jarri didan. Josurentzat eskerrik asko proiektu hau babestagatik placer ezagutu izana, Oiana. Ei, lasai, urduri zaude, lasai. Oso urduri. Baina egon gara hitz egiten eta, bueno, ezin dugu esan, baina... Hurbilketa bat egon da gure artean. Egon gara, eta espero dugu laster berriz ere kontaktuan egon. Bai. Itxerakutsi, zer oso duzu? Ez que hau da pari bat, bueno, suposetu nire aita zuela ikusiko. Ez. Hau pari bat nire aitaren txat, Alex Ikonen Manazlu negua. Eta saldu nor da, gizona. Pues mendizale famatu bat, hemen Euskal Herrian. Eta hori bada, Manazlu, pues neguan. Manazlu da mendi baten izena. Eta neguan, pues, urtaro bat da, vale? Uda berria, udazkenetan, Bueno, gure bigarren elkarrizketa aurkeztu alzarie. Ni Ari naiz. Ni Emili, eta nien Nara. Bueno, hau zuen lehenengo eguna da, hemen Durangon. Bueno, Durangoko azokan. Bai, lehenengo eta azkenare bai. Bai, azkena, probablemente. Ai, barkatu. Eta, bueno, zelan, ez dakit, aurreko urteko azokekin alderatuz, uste duzu aurtengo hobeto indera edo gehiago gustatzen zaizu aurtengo azokan? Bai, lehen urtekoakin konparautan ikusetan antolakuntza aldetikan bastante hobeto dagoela, bai. Osea, dena espazio gehiago dago eta dena bastante txukun dago. Eta, bueno, momentuz zer erosi duzu,
Guaingoz, bueno, ezer. guaingoz ezerrez, baino entzun dugu hortikan manga euskaldunak daudela, tarea nahiko genuke jun. Osa, esan daiteke otakuak zariela. Realmente. Ez, egia esan ez, baino ez dakit euskeraz. Interesgarria Bai. zaigu. Lan kuriosoa. Gaina Eusko Jaurlaritzakin dako proiektu bat da, orduan ikusi nahi dugu pixka eta ber nolako kalidadeakan. Eta gero kontzerturen bat edo proiekturen bat ikusteko gogoak dituz edo joango zari. Gogoak bai, ez dakigu zer dauen. Baina gogoak Bueno, bai. gure irakasle batek ze bat grabatu du, nola da? Bideoklip bat. Eta gero atxalden proiektatu ingo du. Ez dakit nola izan momentu honetan, baino seguramente ikusingo dugu. Bai. Vale. Bueno, eskerrik asko parte hartzatik elkarrizketa honetan. Zuei. Agur. Api, mira, orain gauz mural batean, ez dakigu zer den mural hau, baina ikusi dezakegu hainbat euskal artista ditugula, eta haien artean, bueno, fijatu egin gara gure Kainakai maitiaren eta Albina Stardasten kartelean. Eta egingo dugu reakzion zuzenean, ia nora eramaten gaitun QR hau. Mesedez aritz. Ojo, erakutsi kamerara. OMG, loko. Zer da hau? Badok, Badok. entzuteko hori. Musikaren ataria. Entxu. A ver. Baina zer da bere abesti berrian en exclusiva? Ai, ez dijo ala. Ez da bil. Katxiz la porreta. Ah, behan dau. A ver. Espero dut copyrightik ez izatea, Kainakai. Exclusiva. Bueno, listo, está. Zer dago? Erretratu bat diska, esan ezin. A ver. Ai, me itxita dago. Bai, Jo, ezin dugu egin unboxing. ez dakit nola zuatzen. Ene. Badatorrela. Ene. Harrigarria. Oso ondo babestuta egon da. Pakagina 10-10etik. Bueno, erretratu bat, esan ezin. Eta ez dago diskoa. Dago, Sea estetik. Estetik. Ojo. Horregongo dira letra. Lyrics. Dakizuen norera beriko du hau. Mitik cuenta de Euskal Karaoke. Bai. Lirikak jartzeko abestiari. Txoriarekin. Hori bai. Baga iga hori. Baga biga produkzio. En HD. Hori da, nire beste oso bat. Ah, ez dakit. Toma en Bueno, HD, osea, bapatean turbo. Mira hau. Diska hoia nahiko zarra da. Oie, mesedes. Diska hoia zarra da, pasan urtean erosi izan nahi nuen, baina untzak pasan urtean ez zuen posturik izan. Orduan urtean erosi dut nire untzaren diska gustukoena. Eta bueno, ez dakit zer jarri da. Irakurri hau duzu mesedes. Apa Josu. Erraitu. Besarkada bat, eta izan zure de abroa. Acá de Abrua, gara... Ai, orain ez dut zartu. Eskerrik asko, bueno, sinatu indit da violinista, ezta? Ada besta zeka poso. Hau da, uste dutela bateria, ez, edo gitarra bat, ezakit. Ahora, eske soilik ez hau txon diozu. Artegiz bat, ezakit. Muy majo. Así que, beste bat koleksiorako. Martin, batu egin da gure taldera. Tiri, tiriri. Hemen, jate, euskal sortzaileik. Ez antzuko ezer. Ja, agian ez entzungo. Sound on! Agurtu mesedez gure blogerako Jaun Andreok. Otro día más en la que no me pagan, por cierto.
Amaitzen zaizuenean berriro arnasa hartu. Aplikazioa oso erreza da. 40 urte daramat Euskararen jatorraren bila. Eta bilaketa luze honetan 10 bat liburu eginda dauka. Eta sanskritoa da Euskara bera baino zaharrago aurkitu ditudan bi hizkuntzetako bat. Sanskritorazkoa da on egin dugun doinu hori. Zeren eta odola garbitu egiten da ere, eta horrela gure baitan daukagu sendagile perfektoa. Baina denok egin beharko dugu egunero 5-10 minutuz. Horregatik bertakotasunean oinarrituta ikurrinean euskalduntasun kosmikora jotzen dugu. Eta ondo, bai. Mil esker benetan. Ez dago beste. Orain. Geterri berriz ere gaurko gure blogera. Oraingoan Arkakuso Kaixo! eta Jokin ditugu. Oso ongi, aditzak oso ongi. Eta bueno, zelan izaten ari da zuen esperientzia. Bueno, Jokin hilzoriak dago. Pixkat hilgarria eta egia esan, bueno, bizitzeko modukoa, Bueno, horretaz gain... Ostia, artistea hilgarria bizitzeko, Bueno, ya está. Aski da. Orduan, zelan aurtengo Durangoko azoka, aurreko urteko azokarekin alderatuz, hobeto, txarrago... Eske nia zen nintzen etorri, baina duela bi bai, eta hor COVID garaia zen, orduan, karo, asko zobeto hain txandaik abetan, berriro normalitatera, bai. Bueno, berdoan jarrai dezagun zurekin, Jokin. Vale, venga. A ver, horretaz gain. Aurten, zer erosi duzu? Hora, material. A ver, momentuz, erosi dut, bai, kapitalismoak gehiegi eragin dit. Bueno, Zenbat euro gastatu dituzu? Eskezakit, baina momentuz ja, bakarrik autopistakin ja desente. Ze 8 euro autopista izan dira. Bino, bueno, gutxi gora bera. Total, gero erosi dut, liburu bat 15 euro, gero erosi dut Merina Grisen diska bat. Ai, viniloa. Viniloa oso polita. Bai. Hori izan dia 18 euro. Gero erosi dut opari bat, orduan ezin dut esan. Bueno, bai, ze esan dezaket, baina bueno, diska bat 12 euro. Eta hartu dut liburu bat doakoa zana, beraz, bueno, hor... Bai. Eta bai, berriaren 20 urtiak hori kontatzen duenak da. Beraz esan daiteke, konfirmatu aldugula, lanean zaudela. Lanean nago. Bai, atera dut dirua denontzat, bai. Bai. Gaur, Jokin izan da gure sugar daddy. Bai, nahiko sugar izan naiz. Eta gero, hombre, bazkaldu dugu eta horrere dirua gastatu dugu. Eta oain txartu behar naiz eta erosi behar dut etxeperreo. Bai, etxeperreo diska erosi behar dut, bai. Eta Arkakuso, a ber, zuk zer erosi duzu. Bueno, lehenik eta behin, aldaketa nabariak ikusi dituzu aurtengo azokan. Bai, badago bat, oso nabaria, ez dakitzuek sentitu duzue, baina nik somatu dut, bueno, badagoela estan bat, soberan dela Euskaltelena, osea ez dut ulertzen. Euskaltel? Bai. Osea, dauzkate hola anekdotikoki liburu moduko batzuk, baina egiten dute kriston kanpaina agresiboa jendea hartzeko. Baina, falta zait gauza bat baino gehiago pertsona bat. Ez dakitzuek sentitu ote duzuen, baina Lander falta da! Uste nuen esango zenuela hola egin ziarte. Tari, Apalander musu bat Koreatik, bueno, Bidurangotik Korearako. Espero dut ez aztean nola deklinatzen den egoki Iruña. Nola da hori? ¿Qué cojones? Pues daki nola egiten den, oza, mesedes, ezin duzu pinza baina. Bueno, jendea pasatzen ari da, gure kamara gaixoa, gaixo dago,
Baina gaixoa ere, ze bere aurpegiak laskara joan laskara. Bai, zajoa. Bueno, eta heldu berri zaigu orain hirugarren gonbidatu bat, mesedez, Elena hurbildu zaitez. Ole! Zeran izaten ari da zure urtengo esperientzia? Ba, oso hona nintzen inoiz egon Durangoko azokan, eta asko naiz gozatzen, oza, ondo. Gustora. Eta zer erosi duzue, hemendik? Hola, asko gastatu duzue, gutxi... Ni momentuz, ez asko erosiet, akaleian diska, Que maja. eta eiren EPA, osea, gora Zumaia, bilak Zumaiarra, ni Zumaiarra, gora Zumaia, eta jazta momentuz lezer gehi erosi. Bueno, guain erosikoek, lagun batentzat Txilmafian diska eskauin ditela. Guztetxu bat Landerren txat, Txilmafiaren fan amorratua. Muxo bat Lander. Kilikik laika eman ziola Twitterren Landerri edo... laika eman zion. Maketeratik ez dakiz zer. Landerren gauzak. Laik eman zion makete Saludo, erratiko. Kiliki. Eta bueno, bukatzeko gomendioren bat urrengo urtean jendea animatzeko etortzera, edo lako goza bat. Beti topatzen duzulako norbait ezaguna. Bai, beti. Eta erosten dituzu, niko haindikan dazkat irakurtzeke duela bi Durangoko azokako liburuak, bueno, asteke. Orduan, oain liburu gehiago erositut, bat erosiet, baina gehiago erosiko ditut, eta gomendioa disfrutatu, kapitalismoaz gozatu. Kapitalismoaren esklabo izan. Bai, euskal kultura sustatzen ari gara, eta gogoratu irakurtzea eta liburuak erostea bi hobi ezberdin direla. Eta hori oso garrantzitsua da, ez sentitu gaizki. Eta zer esan nahi zen igun bukatzeko argakuzo? Bueno, bi gauza. Lehenengoa, ikusten duzue begira ber gure kamarak, erakutsi dezakeen hemen atzean dugun kola, da sortzaileon, sareko eduki sortzaileon estandera doan kola usten gaituzten, mil esker, jaun, txit, gorena. Arba Durangoko azoko urrengo urterako estan bat euskal sortzaileontzat. Bai, ze aurtengoan bakarrik dago gure nazioan, gure imaginazioan. Eta bueno, ja, honekin Non da maketikoen estanda? Osala, baina ez, en plan gureko egita bat komuna, eta saltza gure mobidak. baina komunean ez, Dekogu. estanden tokian. Baina, bueno, orduan, nire galdera da, ja, ezakitzen bat alditan, Me queda bora. ezakitzen bat alditan, ja, etorri naizela, elkarrizketatu nauzuela, noizko nire maketo irratiaren karneta, bip taza, Mira, soilik esan dezakegu, zeo zer gestionatzen ari garela horretarako. Bai. Ezin dugu ezer gehiago esan, baina zeo zer gestionatzen ari gara horretarako. Bai, de hecho, akaso maketikoren batek enaren papera bete ditu. Bai, akaso... Bueno. Gure fan amarratuak, gure fan amarratuak. gaituzten grabatzen, a ber, Gure fan kaixo, amarratuak. gure kamara, a ber, kaixo, ongi jendea begiratze ongi, Fan amarratuak. elkarrizketatu ditzazkezue, begira, adibidez, No, listo, ya está. En plan, eskerrik asko, eta begira, beste bi. urrengor arte. Pugitar, haupa. Txaldeon. Arratsaldean. Zeran izaten ari da zure aurtengo Durako azoka experience? Ba, kotxea aparkatuta ona etorri, ze oantxe etorri nauk. Aldu berri? Ordan esperientzia ona parkietik gara. Momentuz aglomerazio gutxi, oan ikusiko jau, barruan, a ber, ze moduz. Orduan, ze espero duzu? Hori. Ba, betikoa, ez? Jende pila bat barruan, produktu pila bat, musika pila bat, jende... Dirua gazta eta gaztao. Bueno, hori ikusiko jau, kontuan zenba dago, baina bai, betikoa. Eta musikaria morratu izanik, egingo duzu zeo zer, parte hartuko duzu aurtengo azokan edo zeo zertan? Igual erosiko ez zerbait, hola ikusten badet zerbait interesgarria. Baina, eske jende askok diskoa bakarri dauzka, eta gaur egun diskoa eske ez daukan duen sartu. Ja. Ordua, igual kamisetan bat erostekotan etorri. Ja, naiz, hori baina be guai ikusiko dago, dugu. en plan, kamiseta be izatea. Hori da. Eta lan, nor duzu fitxatuta edo nor gustatuko ditzaizuke egotea? Hombre, ni beti zutagarren fana izan da, juten nahi zutagarren estandera. hemendik iaiek. Bai, Urbila. Baina, bueno, ez dakit, sobre la marcha juten naiz ikusten a ber zerbait da hone interesgarria, eta... Vale. Ba, bueno, eskerrik asko, elkarrizketa parte hartza. Zuei. Maego zu pizkat, txope! Un poco de txope! Jateko txope!
Bueno, bukatu egin da gure gaurko bloga. Durangoko azoka hemen bukatu egiten da Santutxun, Capital City. Zorionak hemen jartzen duen. Bueno, ez da ikusten. Hemen jartzen duen bezala. Espero dugu. Gutxo bera. Espero dugu gustatu izana. Guk oso ondo pasatu dugu. Super ondo pasatu dugu. Benetan, ez autogu pilo bat jende. Bueno, galdu ditugu bi bidean, ahitz eta zibar. Baina ez autogu... Kainak edekire egon gara. Azkenean, karo, Zeo zer edat, hori ez dugu grabatu. Baina gara zeo zer edaten gainak. musu bat gainak iratxeago ikusten baduzu. Ole. Eta bueno, Euskal Sortxelekin begon gara. Bai. Placer bat izan da, gero be ez dugu egon gara Ziro eta Punkirekin. Bai. Bien de manjos be. Así que bueno. Beti bezala. Eskerrik asko urtengo bloga ikustatik, urrengo urtean beste bat izango dugu. Eta urrengo arte. Urrengo arte, No está de la tercera.